Egun da benduaren lehena 2008koa Gauza txikien erresumatik partitu da maixua Ume isilen ondaratzan edo paradisuko Durangoko azoka da 1000 gauza batera, da kultura, da giroa, da harremana, da lagunak ikusteko aukera, erosketak egiteko aukera. Bueno, Durangoko azoka azkenean da euskal kultur arloan azoka publikorik handiena eta nabarmenena, eta orduan euskal kulturarekin zerikusia daukagun erakunde guztiek parte hartzeko gogoa eta beharra daukagu. Eskiulatik berangora sekula belaradiko kantari Aurten nahi izan dugu egitasmo berri bat aurrera eramatea. Azkenean guk nahi duguna da bai alde batetik jendeak ezagutzea zer egiten dugun, baina aurten jendearen parte hartzea bilatzen ari gara. Abestiaren etxe goienan kandelak isi utu dira. Azkue Fundazioa sorkuntzatik joan izan da Durangoko azokara, eta guretzat oso baliagarria da publiko handiaren aurrean aurkezten garelako, beraiekin zuzenean daukagulako harremana, eta aukera ematen digulako egiten dugun lana nolabait zabaltzeko, ideiak jasotzeko, jendearen beharraz ere mamitzeko. Lekitxon eta baztanen ere Euskal Herri guztia. Pentsatu genuen gure aurtengo parte hartzeak behar zuela zeo zer gehiago. Ez bakarrik gure lana zein den kontatzea, baizik eta nahi genuen giro hori ere sustatzea eta jendeak parte hartzezala gurekin erakargarri eta gainera divertigarri baten, eta erreza izatea gainera. Eskiulatik berangora. Lortu nahi duguna da jendeak parte hartzea euskararen alde keinu bat egiteko eta euskararen alde zertxo bait egiteko, eta bide batez gure ekimenak aurrera eramatea eta horrekin erlazioa duen sare sozialetan mugitzea egitasmo hori eta euskararekin noski elkartzea. Eskiulatik berangora Keinuk euskarari deitu diogu, proposatzen duguna da jendea gure estanera etor daitela eta jarriko dugun fotokol edo atzeko mural baten aurrean argazkitxo bat egitea, guk sakelako telefono baten bidez argazkia aterako diegu eta gure sare sozialetara igoko ditugu argazki guztiak. Eskatzen dugun gauza bakarra da bertaratzea gure estanean argazki bat ateratzea keinu barregarri bat eginez, guk argazki horiek Flickrera, Facebookera eta Twitterrera igoko dugu. Orduan gero epaimahai batek eta Azkue Fundazioko langileok erabakiko dugu argazki guztien artean originaltasunari dagokionez zen izango den irabazlea. Eta irabazleak irabaziko dau iPad 2 bat. Eta uste dugu naiz eta euskaldunak pizkat lotxatiak izan, saria nahiko erakargarria dela euskararen alde keinu bat egiteko eta animatzeko parte hartzera. Egun da benduaren lehena
2008. Gure ideia aurten izan da, bertan, azokan bertan egitasmo hori hastea, baina gero gustatuko litzaiguk eta aurrera eramango dugun egitasmo bat izango da urte osoan. Azkenean, Azkue Fundazioa Euskararen etxean dago eta bertan interpretazio zentro bat daukagu, urtero ikasle pila bat etortzen dira interpretazio zentroa bizitatzera, eta keinuka euskarari egitasmo hori naiz eta azokan hasi, gustatuko litzaiguke ikasle guztiekin aurrera eramatea ikasturtean zehar. Orduan, bertan egingo dugun lehiaketa hori ikasturtera ere zabalduko genuke datorren urteari begira, bizitan etortzen diren ikasle guztiek ere parte hartu dezaten lehiaketa hortan. Euskaldun jendean egar ez dago, Eskiulatik berangora. Durangoko azokara hurbiltzen basarie, etorri Azkue Fundazioaren estanera. Eta egizue keinu bat euskararen alde. Gure ahotsa entzun gurana.